Azken urte hauetan izan diren aurrerapenen atzean, oinarrian, politika publikoen eragina egonda. Politika publikoek, arauek, legeek, marko bat ezarri dute, eta marko horren arabera bereiziki sektore publikoarekiko beharrak sortu dira. Behartu eginda neurria handien sektore publikoa, emakumeen eskubideak aintzat hartzera eta hoien despliegea egitera. Sektore pribatuan ordea ez da horrela gertatu. Oraindik borondatezkoak dira neurri hoietako asko. Gauden egoeran egonik, gizartearen eskariak entzunda, 2019 urtean gaudelarik. Iritsi da momentua sektore pribatua borondatetik harago joan dedin eskatzeko? Hor gabiltza sektore edo enpresa pribatuekin lanean baita ere badakigu badagoela derrigortasun bat 250 langile baino gehiago dituzten enpresa horietan, berdintasun planak egiteko edo diagnosiak, baina guk batez ere badugu subentzio lerro bat enpresa txiki zuzenduta dagoena, kontuan izan da gure autonomia erkidegoan enpresa txikiak eta ertainak gehienak direla eta egia da oraindik bidea dugula egiteko, baina egia baita ere hor lanean dabiltzatela emakundetik ematen den ziurtagiria, berdintasunaren alde lanean ari direlaren ziurtagiri hori lortu daudienak, euren artean sareak sortzen ari dira, ikustarazteko berdintasuna apustu estrategiko bat dela, eta berdintasuna enpresetan txertatzea justizia sozialarekin lotuta dago, baina bereziki eta batez ere kalitatearekin eta berrikuntzarekin eta apustu estrategiko bat dela eta bere ondoriak dituela ere enpresen emaitzetan. Eta hori da dugun helburua ikustarazi eta enpresek barneratu dezatela berdintasunak ekarten dituen onura guzti horiek, ezta?